Sare elektrikoak 19. inguruan hasi ziren sortzen, eta sare elektriko honek normalien izaten ziren, ba, bueno, eskala txikiko sare oso desperdigatu batzuk, ez? Bai korronte alternoan, eta bai korronte zuzenian montatzen zirenak, ez? Normalian sare hauek konektatzen ziren, ba, kontsumo puntuetatik oso oso gertu, ze hasierako ikertzaileak etzien kapaz, ba, energia transmititzeko distantzia oso luze batzutan, ez? Orduan hor, ba, bueno, Tesla eta Edisonen artean, ba, eztabaida batzu sortu ziren, ze Teslak bultzatzen zeban korronte alternoa eta Edisonek korronte zuzena, ez? Edisonek esaten zeban, ba, korronte zuzena segurua guazala energia garraiatzeko, eta bestalde, ba, korronte alternoan abantaian nagusienetako bat, zan transformadoreak erabili alziela, ez? Transformadoreak die elementu pasibo batzuk, ez dute inolako kontrolaren beharrik, eta oso interesgarriak diraz, tentsio nibelak edo tentsio mailak modu oso errazen aldatu leizke. Orduan, horrek albidetu zuen, ba, korronte alternoko tentsio mailak aldatu, eta modu oso efizientean, eta sare interkonektatu baten bitartez, energia, ba, punto luzeagoetara eramatea, ez, edo garraiatzea. Eta orduan, ba, horren ondorioz, gehien bat transformadoreari esker, alternako sare hauek gailendu ziren korronte zuzenaren bueno, gainetik, ez? Eta bueno, egia esan behar da, ba, gaur egungo sare elektrikoa die hasieran sortu ziren sare elektrikoen oso antzerakoak. Sare elektriko hauetan normalean energia generatzen da planta oso handietan, ez? Izan daitezke, ba, nuklearrak, termikoak, hidroelektrikoak, gero transformadoreak erabiltzen dira tentsio maila aldatzeko, eta hori garraiatzen da lerro edo transmisio sistema luze batzuetan zehar, eta berriro transformadoreak erabiliz, ba, tentsio maila txikitu eta kontsumo puntuetara eramaten da energia guztia, ez? Eta berez, sare hauen estruktura, ba, orain dela 100 urte zeudenen oso antzerakoa da. Zer gertatzen da? Ba, bueno, azken urteotan elektronikan sekulako aurrerapenak egon die, bai elementu txikietan, ez, erdieroalak ditzen ditugunak, sekulako garapenak egon die, eta gailu berri asko sortu die. Ordan honek albidetu dau, ba, bueno, tentsio alternoan, tentsio maila horrek aldatzeko erabiltzen ziren transformadoreak bezala, ba, orain badauzkagu gailu batzuk tentsio zuzenean aldaketa horiek egiteko ere. Orduan, hau oso interesgarria da, ba, badaudelako aplikazio batzuk, ba, tentsio zuzenean oinarritzen direnak. Gaur egun energia berriztagarri asko, tentsio zuzenean sortzen da energia, metatze sistema asko, ez, ba, bateriak, adibidez, tentsio zuzenean oinarritzen dira baita, eta kasu askotan, gaur egun jadanik, sare elektrikotan, interesgarriagoa izaten da energia transmisio hori korronte zuzenean egitea alternoan baino. Adibidez, ba, parke fotovoltaiko handi bat daukagunean eta molino asko dauzkagunean interkonektatzeko, horrek askotan korronte zuzenaren bitxartez egiten ditugu, ez? Eta orduan, ba, askotan gure buruari galdera bat egiten dut zau, ez? Zer gertuko litzateke gaur egun berriro korronteen guda hori, ez? Alternoan eta zuzenan artean gertatuko balitz, ez? Zein gailenduko litzateke? Hori askotan galdera egiten dut zau gure buruari eta gure erantzuna da, gaur egun daukagun infrastruktura guztia alternoan oinarrituta da eta ez dugu ordezkatuko guztia korronte zuzenagatik, ezta? Guk uste duguna da, ba, bueno, kombinazio bat egongo dela. Bi atalak egongo die. Alternako zati batzuk edukiko ditugu, baina gero beste alde batetik korronte zuzeneko beste atal batzuk be, egongo die, edukiko ditugu. Normalian zuk energia ateratzen duzunean energia berriztagarrietatik depende ze teknologia dan, bertan gailu batzuk erabiltzen dira, ez? Baina energia berriztagarri horietan generatzen den energia korronte zuzenean generatzen da. Orduan, korronte zuzen hori korronte alternora bilakatzeko gailu batzuk behar ditu. Bestalde, erabiliko bagenu zuzenian korronte zuzeneko sare batzuk, ba, zuzenian elementu guzti horiek horren artean konektatu ahalko lirateke, ez? Normalean gaur egun, gehienetan, energia berriztagarri guzti hauek konektatzen dire
gailu hauen bitxartez, ba, korronte alternora pasatuz energia hori. Sistema klasikotan, nuklearrean, hidroelektrikotan, zentral termikotan eta bar, energia generadore sinkronoa handi batzun bitxartez sortzen da. Horre dien makina elektriko rotatorio batzuk, sekulako inertziak dituztenak, eta horrek dare zuzenien sarera konektatuta, baina hor energia alternoan sortzen da. Energia berreztagarriekin ez da hau gertatzen, ba, dibes, panel fotovoltaiko batzutan, ez dagoela ezer biraka da bilenik, ez? Horre, energia zuzenian, korronte zuzenian sortzen da, eta guk nolabait elementu batzuk erabilita, bihurgailu elektroniko batzuk erabilita, energia hori eraldatu behar dugu alternora. Eta orduan, guk uste dugu, sare, etorkizuneko sareak, edo, bueno, gaur egun ja ikusten, bagabitza hau ikusten, ez? Sare elektrikoek edukiko dituzte alternako eta korronte zuzeneko zati ezberdinak, eta hau gertauko da, gure ustez behintzat, ez bakarrik energia transmititzeko maila hortan, baizik eta baita, kontsumo puntuetatik oso-oso gertu, ez? Geroz eta gehiago ikusten gabiz, ba, etxeetan eta bar, panelak instalatzen direla, eta orduan, ba, generazio honi ditzen jako, generazio banandua. Eta uste dugu, ba, korronte zuzenaren integrazio hori gertatuko dela, ba, sarearen maila ezberdin horietan, ez? Eta hemen, uste dugu, ba, bihurgailu elektroniko hauek edo zirkuito elektroniko hauek, erabiltzen ditugunak, ba, energia berriztagarriak edo energia metatze sistemak sare horretara konektatzeko, ba, sekulako garrantzia hartuko dutela etorkizunean, eta badabitza hartzen gaur egun. Honek guztia dakarrenak da, bueno, hainbat erronka, ez? Hemen ulertu behar dugu, ba, sistema elektriko batetan, kontsumitzen den energia guk ezin dugu kontrolatu. Hau da, erabiltzaileek energia bat behar dute, ez? Guk, etxean argiak pizteko, ala industria baten makina batzu martxan jartzeko, eta konturatu behar gara, energia hori une oro nonbaiten sortu egin behar dela. Hau da, sistema elektriko batetan oreka bat mantendu behar da une oro. Orduan, askotan, sistema elektriko hau kudeatzen daben entitate horrek kontrolatu behar ditu, ba, generazio sistemak, ez? Hau esan digun, ba, sare klasikotan nahiko simplea zen, ba, planta, generazio planta guzti hauek nahiko handiak zirelako, orduan operadoreak ematen dio agindu bat bakoitzari, zenba generatu behar duen une bakoitzean kontsumoaren iguala izateko, baina gaur egun, ba, geroz eta panel edo geroz eta energia berriztagarriak gehiago integratzen ditugunean gure etxietan, ba, kudeaketa hori asko zailtzen da, ez? Eta hori da, oraintxe ikusten gabiltzan, ba, erronka nagusienetariko bat. Orduan, hemen generazio banandu honek erronka asko ekartzen ditu, ba, esan dutenagatik, ez? Guztiei aginduak ematea banan-banan oso zaila delako, eta beste erronka nagusienetako bat datorrena energia berriztagarri lotuta da euren aldakortasuna. Ez? Dano dakigun moduan, panel fotovoltaiko baten, momentu baten gertatu daiteke sekulako eguzkia edukitzea barkatu. Eta energia guztia generatzen ibiltzea, baina gerta daiteke momentu batetan hodei bat pasatzea, eta tope generatzen ibiltzetik eserez generatzera. Ez? Orduan, aldakortasun hori kudeatzeko oso zaila da. Eta hemen bi elementu agertzen dira, ba, klabe bezala. Ez alde batetik lehen aipatu ditudan bihurgailu elektroniko hauek, ba, horien bitartez kudeaketa guzti hori egin genezakelako. Eta beste alde batetik, hemen protagonismo handia hartu dute energia metatze sistemak, ez? Bateriak, superkondentsadoreak, honek, elementu hauek ahalbidetzen dute, ba, generazio asko daukagunean energia hori metatu, eta gero kontsumoa handitzen denean, generazioakiko sistema, metatze sistema hauek energia berriro bueltatzen dute sarera, ba, une oro sarearen oreka hori mantentzeko, ez? Eta hemen sortzen da smart grid kontzeptu hori, ez? Sistema guztiak interkonektatuta daude, nolabaiteko adimena dute, eta kontrolatzen ditugu, ba, komunikazio sare ezberdinen bitxartez. Eta lehen esan dudan bezala, ba hemen elementu klabea guztien dako, bai metatze sistemen dako, bai energia berriztagarrien dako, eta inkluso karga ezberdinetarako bihurgailu elektronikoa dira.
Baina gure erronka nagusienetako bat da hauek nola diseinatu, nola modelizatu, nola kontrolatu, sistema ahalik eta efizienteena egiteko, energia berriztagarriak ahalik eta hoberen aprobetxatzeko, sistemaren egonkortasuna eta oreka hori mantentzeko, ez? Eta orduan gure ikerkuntzaren atal handi bat honetan oinarritzen da, ez? Biurgailu hauen kontrolak eta kontrolak garatzeko eta euren diseinua egiteko, askotan arazoekin aurkitzen gara, ze gu ezin gara joan sare elektriko batetara, ez, auzo batetara, bertan gure biurgailuak konektatu eta dozein gauza bertan frogatzeko. Askotan ez dago eskuragarri, ala sistemaren operadoreak ez digu uzten. Orduan, gure arloetan, gure ikerkuntza arloetako erronka, beste erronka nagusienetako bat da sare elektriko hauek nola modelizatu. Bai. Azkenean guk nahi duguna da ordenagailuan biki digital moduko bat edukitzea, ez? Ingelesez digital twin ezagutzen dana. Eta horren bitxartez nahi duguna da sare elektriko, benetako sare elektriko batetan gertatuko litzatekena digitalki emulatzea. Orduan, guk hori digitalki emulatzen dugunean, sare elektrikoaren kondizio ezberdinak frogatu geinkez, eta gure biurga diseinatu ditugun kontrolak edo biurgailu horrek frogatu entorno digital horretan, ez? Eta hori da gure erronka nagusienetako bat azken urteotan. Ikusi daitekenez, erronka asko daude sare elektrikotan, ez? Eta hemen adibide oso nabarmen bat da, orain dela pare bat edo hiru urte, Australian implementatu zen bateria sistema erraldoi bat, ez? Bertan energia berriztagarri asko sartu zituzten, urte gutxi batzutan, eta une baten sistema guztiz itzali zen, sisteman falta bat egon zelako, eta arrazoietako bat zen, ez zutelako egonkortasun nahikoa sare elektriko horretan, ez? Eta horri aurre egiteko, sekulako bateria sistema implementatu zuen Tesla enpresak, kasu honetan, horri aurre egiteko, ez? Beste adibide nabarmen bat, hemen gertuxeago, Alemanian dago, orain dela aste batzuk, izan ere, Alemaniako eta Danimarkako sare elektrikoak interkonektatzeko sistema bat sortu dute, eta gainera, sistema hau sortzeko aprobetxatu dute itsaso Baltikoan zegoen molino eoliko plataforma bat. Ez? Orduan, interkonexioa egin dute bi herrialden artean, eta horretarako biurgailu elektronikoak erabili behar izan dituzte, ze azkenean bizare horiek ez daude sinkronizatuta. Bai, orduan, biurgailu hauek albidetzen digute, sare horiek nolabait sinkronizatzea eta euren arteko energia fluxu hori kontrolatzea, aktiboki kontrolatzea. Hemen, Espainia mailan edo Euskadi mailan begiratzen baldin bau, esan beharra dago, Espainian nahiz eta kontinente berean egon, ez? Kontinente Europe honetan egon, elektrikoki nahiko isolatuta gaudela. Bakarrik pare bat konexio existitzen dira Frantzia eta Espainian artean, Katalunian bat eta hemen Euskal Herrian beste bat, eta badabitz beste da planteatzen Bizkaiko golfoan bitartez, baina hori urte batzuk barru etorriko da, eta egia esan da nahiko isolatuta gauden nolabait esateko elektrikoki, ez? Hemen tendentzia da urteekin ahalik eta sistema interkonektatuena lortzea. Ze modu honetan, energia berriztagarriak hobeto aprobetxatu geinke, eta sistemaren egonkortasuna nabarmenki hobetzen da, ez? Eta gero, partikularrean, hemen esan beharra dago, Euskadi mailan edo Espainia mailan, energia berriztagarrien arloan eta potentzia elektronikan aitzindariak izan garela. Hemen enpresa asko aipatu neike, Iberdrola, Ingeteam, Gamesa, egonda Acciona, egondie enpresa pilo bat, ez, Ekoteknia, hasiera-hasieratik energia berriztagarrien integrazioen lan egin dutenak eta mundu mailan aitzindariak izan direnak. Ez? Orduan esan ginke, atzetik ezagutza asko ditugula eta izan ere guk proiektu askotan egiten dugu lan olako enpresekin, ez? Zehatz-mehatz, orain dela urte batzuk, La Reunión, Madagaskar inguruan dagoen La Reunión irlarako, Ingeteamekin batera, parte hartu ginoan fotovoltaikan oinarritutako sistema bat sarera integratzen, ez? Eta bertan, bateri eta superkondentsadore batzuk ere erabili genitxun,
energia berriztagarrien aldakortasunak nolabait kontrolatzeko. Beste adibide bat, orain dela hilabete gutxi batzutakoa bai, da hortze izeneko itsasuntzi elektrikoa, ez? Sare elektriko txikitan ere oinarretzen dugu gure ikerkuntza, eta kasu honetan, ba, itsasuntzi baten sare guztia bermoldatu du Ingeteamek, eta bueno, ba, guk parte hartze txiki bat eduki dugu horre eurekin. Ba, beti ere, helburua da, efizientzia hobetzia, energia berriztagarrien aprobetxamentua hobetzia, eta bueno, ba, gero inguruko beste enpresaskoekin be, ba, lan egiten dugu, ez? Kasu partikularetan, ba, Oronakin adibidez, igogailuetan bertan energia berriztagarriak metatze sistemak integratzen ditugu, Ormazabalekin egiten dugu subestazioetako digitalizazioan parte hartzen dugu, ez? Algoritmo ezberdinak implementatuz, kafekin ere trenetako katenaria guztiak modelizatzen lan egiten dugu, edo analizatzen, eta bueno, beste adibide asko be aipatu neske, ez, zentzu honetan. Baina gero proiektu publikotan ere ba, lan egiten dugu, eta hemen ba, destakatzeko orain dela 2019 amaieran amaitu zen Road to DC proiektua, guk lideratuta, kasu honetan, Goi Eskola Politeknikoa, eta bertan hartzen genuen parte, ba, bueno, Deusto, Tecnalia, Ikerlan eta Ingeteamekin, gure helburua proiektu honetan zen, izenak esaten duen bezala, ez, korronte zuzeneko sareetarako bide hori nolabait erraztea, ez? Erraminta matematiko ezberdinak garatzea, ba, korronte zuzenean oinarritutako sareak edo garatzeko eta algoritmo berriak ikertzeko. Finantzazio pribatuan bitxartez, ez? Enpresekin egiten dugun ikerkuntza lanetan, edo baita finantzazio publikoaren bitxartez jorratzen ditugun proiektu horietan, ikasleak, bueno, atal oso garrantzitsu bat die, ez? Ikasle hauek integratzen ditugu euren ikasketa prozesu guztian, edo ikasketa prozesu zati handi baten, askotan, ikerkuntza lerrotan bertan integratzen ditugu, euren formakuntzaren atal bat bezala, eta ikasketak amaitu dabe, askotan gurekin jarraitzen dute ikertzen, ba, tesi doktoralak eginez, ez? Trajektoria guzti hau ikusita, ba, lehen ipatu dudan bezala, ikasleak gure funtsa dira, ez? Ni neu adibide bat naiz, honena, nik gradua elektronikan egin nuen, eta laugarren mailan, ba, ikerkuntza lerro baten baitan integratu nintzen, eta, bueno, ba, gradua behin amaituta, nik aukeratu nuen Amen Arrasaten masterra egiten hastea, eta ikerkuntza lerro berean jarraitu nuen, ba, bueno, lanikazte hori ba, partekatuz, ez? Nolabait esateko. Eta bueno, niri egia esan da horrek piztu zidan ikertzeko grina, eta orduan horregatik aukeratu nuen ba, pauso bat aratago joan eta gero tesia egitea, ez? Eta bueno, ikasle askokin egiten dugun bidea hori da. Askotan, kuriosoa da, ze ikasle hauek amaitzen dute enpresatan, nahiz eta tesia ez egin, ala mastera ez egin, amaitzen dute enpresatan eta gurekin lanean jarraitzen dute gero enpresekin egiten ditugun proiektuen bitxartez, ez? Orduan ziklo, ba, bueno, oso emankorra da eta polita, eta nik uste ikasleak benetan formatu irtetzen direla bueno, gure formakuntza akademiko hauetatik. Eta bueno, etorkizuneko erronkak, ez? Argi dago, energia berriztagarriek sekulako indarra hartzen ari dira, kotxe elektrikoa, metatze sistemak, eta honek inpakto zuzen badauka sare elektrikotan, ez? Muina, esan duten moduan, bihurgailu elektronikoa dira, edo izango dira. Ze honek erabili aldie, ba, bueno, bai sistema guzti hauek saretara konektatzeko, baina baita sareko puntu ezberdinak euren artean konektatzeko, ba, ahalbidetzen dutelako ba, potentziaren edo energiaren fluxua kontrolatzea aktiboki, ez? Hori, orain dela urte batzuk arte ezin zen egin. Eta orduan, ba bueno, guk arlo hauetan ikertzen jarraituko dugu eta bueno, hemen ba zifra batzuk emotearren aurtengo martxoan adibidez, guztiak etxean geundela, ba egia da industriaren kontsumoa bastante jaitsi zela, baina Espainian heldu ginen energia 178 baten inguruan energia berriztagarrien bitxartez generatzera. Eta Europa mailan 2018an bertan urte guztian media bat eginez, uste dut 118-20aren inguruan zebilela berriztagarriez generatutako energia hori, ez? Horrek erakusten dago ba
energia hauek zer nolako importantzia edukiko duten edo daukaten gaur egun, eta zer nolako erronkak etorriko diren horren ondoren, ez? Bihurgailuen kontroletan garapenak egin behar ditugulako, sistema elektrikoaren beti egonkortasun eta oreka hori mantendu ahal izateko. Gu jarraituko dugu, lerro hauen inguruan egiten gabiltzen edo garatzen gabiltzen ikerkuntza hau, bai gure formakuntza plan guztietan implementatzen, ikasleak involukratzen, eta beti gure inguruko enpresekin lankidentzan erronka guztiei erantzuna emateko.